Marcos, kamiseta dotorea ekarri diguzu, ez? Zer da hori? Bai, ignorongi. Ignorongi. Palindromoa. Ignorongi, ignorongi. Eta hau zer da? Eskumatik ezkerrera, zein ezkerretik eskumara, berdin irakurtzen den testua, testu simetrikoa. Eta zer esan nahi du honek, ignorongi. Ignorongi, bueno, hau da, ignorongi, ignorantzian ongi bizitzea hau da, Matrixen esaten zutena, ezjakintasuna zoriontasuna da. Kasu honetan Sokrates da historiako lehenengo ignorantea, edo ez jakina, aitortua, berak esan zuelako, ezer ez dakidala dakit bakarrik. Aizu, eta palindromoak nola sortzen dituzue? Ze aza, ama horiek errexak dira, baina zailagoak ere badituzu, ez? Bai, badaude begi bistakoak diren palindromoak, hau da, hitzak ikusten direna palindromoak direla, eta badaude beste batzuk konposizio lan bat dutenak, hau da, luzeagoak, esaldiak direnak. Eta nola hasten zarete? Ba, hitz batetik abiatuta, adibidez, aurre hitza. Aurre, buelta emanda, errua. Gero ja da, konposaketan aritzea, ezta? Argi eduki behar dena da, erdian dagoela simetria ardatza. Palindromoak testu simetrikoak dira. Aurre, errua. Bueno, ba, horrela ez dauka zentzu handirik. Bueno, hor aukera daukagu, edo erdian letrak gehitzea, edo alboetan letrak gehitzea, ezta? Aurrekook errua. Hor badaukagu palindromo bat, galdera ikurrarekin, aurrekook errua. Ah, bueno. Eta erantzuna beste palindromo bat izan daiteke. Atzekook ez da. Kontxo. Eta zeintzuk dira zure palindromorik gustokoenak? Aipatzekotan, adibidez, ero maite beti amore. Edo nik eta Bogartek ke trago batekin. Zer ez zenukete zuek egingo? Edo niri asko gustatzen zaidan bat, be bai, esanik erruz egi bat eta bi gezurrekin ase. Kontxo, hori ja filosofia da, eh? Bueno. Zuk gainera bestelako jarduerak ere egiten dituzu palindromoen inguruan, ez? Batez ere bloga daukat, txelorajasoa.com, eta bertan plazaratzen ditut astelehenero palindromo ariketa bat. Hau da, palindromo bat izkutatzen dut eta jendeari erronka botatzen diot, pista batzuei jarraituz palindromoa topatu egin behar da, ez da? Palindromo tailerrak ere ematen ditut, euskaltegietan edo eskoletan eta abar, jendeak normalean ez du ezagutzen, euskeraz are gutxiago. Eta laster sorpresatxoren bat ere bai, ez? Maiatzean aurkeztuko dut liburua. Hala, bildumatxo bat izango da, palindromo ariketen bildumatxo bat, 131 asa deituko da, eta bilduko ditu 131 palindromo ariketa. Blogean landutakoak, gehi berri batzuk ere. Marcos, eta guretzako oparirik badaukazu? Bai, palindromo bat egin dizuet. Da, Ea ba. Lau tribu virtual. Lau tribu virtual, lau tribu virtual. Bueno, ederra, ba mila esker, Marcos. Bueno, ondo Zuri, segi. eskerrik asko. Aio.